Kaixo guzti hori, bide honetan Ditxkomp edu irakasleen gaitasun digitalerako, Marko Europarrari buruz hitz egingo du. Hain zuzen ere, bigarren arloari buruz, baliabide digitalak. Irudian, ikus dezakegu, baliabide digitalak pila bat daudela, 100, 1000 edo milioika. Baina, guk, arlo honetan, ikasiko duguna da, egokin aukeratzen. Horretarako, galdera batzuk egingo ditugu gure buruari. Zertarako, noiz, zeinekin eta zer testu ingurutan. Horrela, egokina bilatzeko bidea izango da. Kontutan izan behar dugu, ikasketa helburuekin, ikasle taldearekin eta irakasteko metodologiekin hobekien datozenak aukeratu behar ditugula. Eta, baliabide digitalak ez dizela inoiz helburu izango, baliabide baizik. Bueno, arlo honetan hiru gaitasun daude. Lehenengoa baliabide digitalak aukeratzea da. Irakasleok gai izan behar gara identifikatzen, ebaluatzen eta aukeratzen sareko edozein gordailutik, adibidez YouTubetik, Vimeo edo abarretik. Eta ondoren hauek planifikatzen. Bigarren gaitasunean, baliabide digitalak sortu eta moldatzean, behin aurreko pausoa burututa daukagula, aukeratuta edo ez, hurrengo pausoa moldatzea edo sortzea izango da. Moldatzerakoan, lizentzia irekikoak diren edo ez aztertu beharko dugu. Eta zilegi bada moldatu eta erabili. Bestela, baliabidea sortzea besterik ez zaigu geratzen. Bakarrik edo elkarlanean. Elkarlanean lan egiteko, adibidez, G Suite, Nextcloud edo Office 365 erramintak erabili ditzakegu. Hirugarren gaitasuna, baliabide digitalak kudeatu, babestu eta partekatzea, gaitasun honen helburua eduki digitala antolatzea eta ikasle, guraso eta beste irakasleen esku jartzea izango da. Pribatitasuna eta copyrighta arauak errespetatuz. Kudeatzeko eta partekatzeko ikaskuntza plataformak erabiliko, adibidez Moodle. Eta babesteko Creative Commons arauak ditugu. Bueno, bideo honetan bigarren arloa azaldu dugu. Baditugu beste bideo batzuk, beste arloak eta markoa bera azaltzen dituztenak. Eta bukatzeko erreflexio bat utzi nahiko nuke. Zer zentzu dauka jakintza gordetzeak? Partekatu.